Kaixo maiteak ongi etorri beste behin ere, Izaskunen kutxa misteriotxura. Aizue, aurrekoan nire lehiakiden usaimena jarri nuen frogan. Badi, gaur dastamenarekin jolasean arituko gara. Zer moduz moldatuko dira gure gaurko lehiakideak? Ikus dezagun, abante! Andoni eta Ane, kaixo? Kaixo. Kaixo, Malen, kaixo, Magi. Zer moduz abete? Ondo. Julen eta Naie, kaixo? Kaixo. Zer moduz, bikote? Ondo. Begira, nik kutxaren barruan zerbait sartu dut eta zuen lana izango da kutxa barruan zer dagoen asmatzea. Baina adi etxean, gaur dastamenaren bitartez asmatu behar izango duzue. Nik platerroan agerturatuko dizuet, zuek eskuarekin bertan dagoena hartu beharko duzue eta ahora sartu beharko duzue, bai? Eta asmatu beharko duzue zer den jaten ari zareten hori. Espero dut txokolatea izatea. Ah, eta ikusten dituzue pastel hauek? Bai. Zertarako direla uste duzue? Ah, badakizue zerbait, hori da. Barruan dagoena asmatu ezean, aurpegiak pastelean sartu beharko dituzue, bai? Ba, ez dalkiak jarri, mesedez? Oso ondo. Eta denbora jakin bat izango duzue hau egiteko, Ondo itxi begiak eta tramparik egin gabe, Ea ba, ikus dezagun etxean zer dagoen kutxaren barruan, Adi. Denbora. Lehenengo elikagaia Andonirentzat izango da, Andoni, ea. Goxo aldago. Bai. Zer dela uste duzu? Limoia. Limoia. Oso ondo, limoia da! Niri limoia asko gustatzen zait. Ane, bigarren elikagaia zuretzako da, bai? Irekiagoa, hegazkina badoa, irekiagoa. Ane, zer da? Mandarina. Mandarina Oso ondo! Ze askarrak diren ume hauek mesedez eta favorez. Oso erraza izan da. Ea, bai, hirugarrena bi hoi emango dizuet, bai? Hartu zuk Magi beste bat. Ze zapore daukan, Aie? Gazia. Julen? Gozoa. Gozoa eta gazia, batek dio gozoa dela eta besteak gazia, bada? Denbora agortzear da, Kiwia zaiten beste gustatu. Kiwia. Zuzenak aldira erantzunak. Bai, zuzenak dira bikote kendu estalkiak. Zoragarri egitu zarete hiru erantzunak zuzenak dira. Limoia, mandarina eta kiwia sartu dut. Aizue, bikain aritu zarete. Gustora? Bai. Lehiaketa gozoa izan da. Lagunok, bikain aritu dira gure gaurko lehiakideak ere. Azken aldian oso lehiakide finak izaten ari gara Izaskunen kutxa misteriotsuan, dena asmatzen dute. Eta hainbeste jaki tartean, niriko ze pixka bat ere sartu zait. Merienda egitera noala uste dut. Hurrengora arte, agur?